Badakizue zertara etorri zarete? Badakizue zertara etorri zarete? Zerta? Zer dago zen atzean? Zer dago? Dakizue zer den? Bai. Hau da, itzalen antzerki bat. Begira, argia dago atzean, egiten eta itzalak agertuko dira hemen, pertsonaiak. Bai? Ikusi nahi duzue Txinari buruzko teatro bat? Bai? Azteragoaz? Bai? Presa bete? Bai? Ba. Bueno, gure obra Txendiuren desagerpena deitzen da. Presa bete entzuteko? Txendiu eta Li Wei anai-arrebak ziren. Beraien etxean lasai bizi ziren nekazariak ziren. Oso pozik bizi ziren, baina halako batean Qin Shi Huang agertu zen beraien etxean. Egunon. Qin Shi Huang, Txina osoko enperadorea naiz, zeugan altorin asko zapatu gozatera. Ez jauna! Galdazu zuen baten guztia. Ez jauna, ez dakigu. Urte berri gauean, Txinatar umeak eta arrakatu itsasoaren ustea egiratzen ditu. Hori zein da onartu, jauna, zerbait egin behar dugu. Lagunduko dugu zuantzugu. Bai, noski, Txina osoan zebren nahi katalarekin, nik hilko dut monstru hori. Txendiu hurrengo goizean atera zen. Ibai horian txalupa bat hartu eta itsasora arte heldu zen egun batzuen burua. Han, nien piztia zeukan itxarote. Nien, Txendiu nahi, Qin enperadoren partz nator. Hemendik urrun alde egiteko eskatu behar dizut. Jo, eta bestela zer egingo didaz. Nurriak ba, erazan, euskara eta. Hori nire katalarekin, kolpe bat. Suzko bola magikoak Txendiu jo eta terrakotazko soldadu baten bihurtzen du. Gero, nienek hartu eta itsaso ondora sartu zuen. Non dago nire neba, oso eguna eramatea kanpoan. Qin Shi Huang enperadorari aguinte eskatuko dio. Li Wei enperadorearen gana joan zen korrika batean. Onge etorri zuen, zer gertatzen zaizu horre guzturi egoteko. Nire neba, beste eguna eramatea kanpoan. Nien piztiaren bilia joan zenetik. Guztiok eta nire soldaduak, Ibai horina joango gara bere beratzera. Bai, joango gara, baina kontuz ibili beharko gara nien piztiarekin. Qin Shi Huang, Li Wei eta soldaduak itsasontzia hartu eta ibai horian sartu ziren itsasora joateko. Barruan ispilu bat aurkitu zuten. Kontuz nien piztia dator. Goazen nien piztiarekin saltxitxak egitera. Jo. Nirekin saltxitxak egiteko arrakatu
borruka hasi zen. Eta bapatean nien piztiak zuzko bola magikoa bota zuen. Baina liueik izpiloa hartu eta bolak errebotatu zuen. Zuzko bolak nien piztiari bihotzean jo zion. Gero nien piztia adi bihurtu zen, eta txentxuren gainera erori zen. Horrela, madarikazioa bukatu zen.